historia, egia esan da, historia da apur bat kuriosoa. Nik Gasteizen ikasten dut, itzulpengintza eta interpretazioa, eta lehenengo lau hilekoan geneukan literatura arloa. Eta orduan Aristoteles, eta ez dakiz zer, eta batean agertu zen hitz bat katarsia, eta nik ez nekien zer zan. Eta katarsia bada sentimenduen deskarga bat, eta orduan nik abestiak idazten nituen, baina ez naiz inoiz geratu pentsatzen, ez dut inoiz pentsatu, bueno, ez da, segatik idazten dut hau, edo zer da idazten dudana, eta orduan konturatu nintzen badela, azkenean, nik orain arte ez nituen sentimenduak igual hitzez adierazten edo, ez nizken inori helarazten edo, eta orduan esan nuen, ostras, azkenean nik sentimendu horiek abesti bihurtzen ditut, eta orduan niretzat nire katarsia bada, nire emozion deskarga hori bada, abesti hauen sormena.